Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Astelena, astelena. Goia sariak batetik, inudeak eta hartzaiak bestetik. Asteburua ondo zukututa, etorri gara gaur lanera. Asteburuan parranda eta astelenetan lana oreka topatzea ezinbestekoa da. Adibidez, atzo otsaiak 9 pizzaren mundu eguna izan zen, eta gaur otsaiak 10 lekalen mundu eguna oreka. Nazio Batuen erakundeak hala erabaki zuen 2018an lekaleak, babarrunak, dilistak, garbantzuak eta ilarrak besteak beste omentzeko. Beraz, gora lekaleak. Nola zioten gozategitarrek, babarrun gorria, odolkia, zapiper gorri eta berdeak. Eta gaur bazkaltzeko babarrunak? Menu bai. Ojo, kuidau. Intxorrak eta gaztaina jaten Josek badu adorea. Ardi gazta ere gustatzen zaio menbilotuna hobea. Babarrun gorri olkita, zapiper gorri eta berdea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Baina tira, agian gozategi babarrun platerka bat, agian gozategi ez, agian goizegi du, goizeko 10 eta 8 minutu jotzera doazen honean, goizegi gabiltza babarrun platerka bat jateko. Nik orain nahiago kafe bero bat, liburu batekin, hola, lasei. Bale guazen literaturarekin. Gaurko egunez jaio baitzen Boris Pasternak, errusiar poeta, eleberrigile eta itzultzailea, 1958ko literaturako Nobel saria. 1913an argitaratu zuen lehen poema bilduma, eta handik urte batzuetara egintzen ospetsu Sestramoia Zizen bizitzan nire aizpa poema bildumari esker. 1935 urtetik aurrera ordea atzerriko idazleen obrak itzultzen jardun zuen Shakespeare eta Getenak nagusiki, eta 57an Dr. Zivago eleberria argitaratu zuen Italian, Errusian debekatu egin baitzioten. Bere lanak euskaraz irakurtzeko aukera dugu Itxaro Borda, Juan San Martin eta Koldo Izagirreren itzulpenei esker. Guaze beste idazle ospetsu batekin, gaurko egunez jaio baitzen Bertolt Brecht, idazle eta antzerkigile alemaniarra. Hitlerrek aginte askuratu zuenean alde egin zuen Alemaniatik. Danimarka, Suedia eta Finlandia iragan eta gero Ameriketara iritsi zen gerratik iesi. Erbestean idatzi zituen obra garrantzitsu ugari. Sezoango gizon ona, Puntika jauna eta bere morroi mati, Arturo Uiren igoera gora ezina, Mutter Courage, un Irrekinder, Galileoren bizitza. 1958an itzuli zen Alemaniara, eta ekialdeko Berlinen finkatu zen. Bertan, Berliner Ensemble antzerki taldea sortu eta zuzendu zuen. Antzerkiaren funtzio didaktikoa nabarmentzen zuen Brechtek. Errealismoa, musika eta kantaren bitartez, antzerkiak kontzientzia hartzera eraman behar du ikuslea. Joseba Sarrionandiak, Edoi Etxartek, berriro ere Itxaro Bordak, Mikel Laboak, idazle euskaldun askok itzuli dute Brechten obra, baina guk Irati Majuelok 2023an argitaratutako munduko poesia kaieran bildumako olerkiak ditugu gustoko. Bertolt Brecht hitz egite omen ziku honela ez dezaku inoizaztu gure lagunaz dela inorbada bera dugu benetan eskritore haren luma da munduko. Lehen oreka garrantzitsua dela aipatu dugu, beraz bi gizonezko idazle aipatuta aipa ditzagun bi emakume. Lehenengo Raiko Iratsuka idazlea, kazetaria, ekintzaile politiko eta anarkista japoniarra. Seito aldizkaria sortu zuen 1911an, emakumeek soilik zuzendutako Japongo lehenengo literatura aldizkaria. Argitalpenaren lehen edizioan emakumeak animatu zituen guztiok eskutuan dugun genioa agerian ustera.
Aldizkari argitaratzeari utzi zioten 1915 urtean, baina Raiko Japoniako mugimendu feministen lider zen ordurako. 1920 urtean, Nagoyako emakumeen lan baldintzei buruzko ikerketa egin zuenean, emakume berrien elkartea sortzea erabaki zuen, Ichikawa Fusa ekintzailearekin batera. 1971 urtean hil zen arte, mugimendu feministan aritu zen buru belarri, hau bai erreferentea. Eta bigarren emakumea, Amalia Holst, 18. mendeko idazle eta feminista alemaniarra. Bere garaiko pedagogia sistemak aztertu eta kritikatu zituen, eta desafio egin zien ilustrazio garaiko hainbat idazleri, besteak beste, Jean-Jacques Rousseauri. Bizirik zegoela Holst etzen bereziki ospetsua izan, baina bere pentsamendua zabaldu eta berrezagutu egin zen 70ko hamarkadan, berrargitaratu egin baitzituzten. Bere borroka feminista hezkuntzara bideratu zuen batik bat. Emakumeek goi mailako heziketara sarbidea behartzutela defendatu zuen. Emakumezkoentzako liburu eta ikasketa iturri bereziak egin beharrean, jatorrizko iturrietatik ikasteko eskubidea izan behar zutela argudiatu zuen, eta seme-alabak izateko presioari buruz hitz egin zuen. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Eta beste emakume handi bat, 2018ko otsailaren 10ean Maravillas Lambertori eskainitako plaza inauguratu zuten Iruñan, eta bertan egon zen Josefina, Maravillasen aizpa. 82 urteren ondoren, bake pixka bat iritsi da gure bihotzetara, esan zuen. Larragako Florezika 14 urterekin bortxatu eta erail zuten. Orduan Josefinak 7 urte zituen, Maravillas ez ezik bere aita Vicentere galdu zuen fusilatuta. Iruñera joan behar izan zuten, 21 urterekin moja sartu zen, han leiho bat ikusi zuelako ongia egiteko, baina kontrakoarekin egin zuen topo. Lehenik tratutxarrak eta ondoren 14 urtez Pakistanera joatea. Franco hil eta Josefina itzule egin zen, adorez beterik. Helburu batekin buruan, aitaren eta arrebaren gorpuzkiak aurkitzea. Mojak ura debekatzen saiatu ziren eta komentuko atea sudurretan ere itxi zioten, eta kalean lo egin behar izan zuen. Hainbeste oinaz eta mespretsuk bere determinazioa elikatzeko baino ez zuen balio izan ordea. Nafarroako fusilatuen senideen elkartaren sortzailetako bat izan zen. Paris 375 jantoki sozialean lagundu zuen eta beste kausa batzuekin bat egin zuen. 2022an hil zen Iruñan. Zein dira oihuka mintzo direna, norbaitek oroituko ditu etorkizunian, hansturaren zingira ontan gertatua. Virginia Senosiain eta Juan Luis Napalek egin zuten Josefinari buruzko dokumental bat, Florezika. Horrek bai merezi dituela sari hori. Eta sarietaz hitz egin behar dugu, noski, Goya sariak banatu zituzten Granadan asteburuan eta iritzi ugari ditugu zuekin elkar banatzeko. Baina saritutako pelikula eta dokumentalez gain, geuk ere astelenero bezala gure gomendioak egingo ditugu puri-purian tartean Imanol González Gurrutxagarekin. Baina gaur ere bada epilepsiaren nazioarteko eguna eta horretaz hitz egingo digu Goiurik. Ingurukoentzako gomendio zerrenda egingo baitigu bere esperientzia propiotik. Eta ezin ahaztu historia eta literatura, Bilboko eta konkretuki Deustuko iraganera bidaia egingo dugu gaur Pedro Zuberagoitiaren eskutik. Eta maite dotak elkar banatuko ditugu zuekin. Eta gertatzen dela, kafe hartuko dugu hemen urrengo 2 orduetan. Beste bat? Otsaiak 10 ditu gaur eta astelena da, ongi etorri, bigarren kaferan, Naiz Irratien zarete bigarren kafean. Zuekin, Jaun Andreok, Haritz Alkubia, Tamaio, egunon! Egunon!
hemen batek aurrekoan galdetu zuen, aizu eta Alkubilla noiz dator, astelenean dator, eta beste egun batzutan ere bai. Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Ondo? Oso ondo. Seguro? Ez, baina tira. Ara. Txarrak enduta ondo. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 917 garrena du. Milagarrenarekin hasi barko dugu lanean, Goiuri. Goizak 10 eta 16 minutu, otsaiak 10, gu 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Plazer baduzu behintzat hementxe, naiz irratien, bigarren kafean egunon. Agartzen zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizanean, simeldu egiten dira, urruntzen naizanean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zela ematen du. Hortare 10 eta 18 minutu badoa goiza pixkanak aurrera, badoa astelena animo gora bihotzak, txaitxezte hola makaldu. Nahiko giro txukuna dugagu Euskal Herrian, asteburuak eman duenerako, eta aste honek emateko duenerako, uste dut astelena izango dela nolabaiteko oasitxoa. Bueno, hori uste dut, eguraldi iragarpenari kaso gehiagirik egin gabe, baina hori nuen. Ibarluzak ez du esan temperaturak nola errendituko diren. Asko gustate zait aditzori erabiltzen duenean. 14 gradutan errendituko dira. 14 gradutan errendituko dira. Baina oraindik hemen adibidez, Gipuzkoako beterrian edo esango dugu, 10 gradutara gaude. Baina bai, temperatura gora doaz eta horrek berritxar bat dauka gure elurzaleentzat, elurzale garen ontzat, Aralarko inguruetako, Anbotoko, Pirineotan zertxoa gehiago helduko dio elurrak, baina temperatura gora egin eta elurrak pixka bat urtu egingo zaizkigula. Lasai, Euskalmetek diola aste azkenean temperaturak behera egingo duela berriro ere. Baina gutxi, bai. Temperatura minimoak 6, 7, 8, 9, elurra egiteko. Itxaron egin beharko da, baina eguraldi txukuna dator biharko adibidez. Bihar asteartea, eguraldiarekin gozatzeko, eguraldi onarekin egiteko planak izan ditzakezue buruan, ze badator euski izpiren bat hortik tarteka. Eta gaur ere, Naparroa inguruan herriberan eta eguzkia ikusiko dute, beraz. Tira, eguraldiari hitz egiteari buruz hitz egiteari utziko diogu. Ez gaude igogailu batean. Kontua da nahi genuela zuek pixkate egunari bisitasun pixkate ematea eta gora egitea animoiek, ze ikusten dugu entzuleok, ikusten zaituztegu. Jesu Kriston astelenarekin. Animo! Hementxe diote txatean gorkak dio, egunon, Aritza Alkubilla gaur bai, juhu, 2 maite dut ditut, bata. Ze gustu eragon ginen larun baten sukaldean hitzak egitasmoan. Zer moduz arepak? Arepak egiten ikasi zuten. Kolumbia eta Venezuela ze gustora 2 herrialdetako jendea, eta baita gu ere jende euskalduna antxe. Ze ondo. Eta beste maite duta, ze unkigarria Goia Sariak, Aupan Maribel Berdu eta Salva. Nik nahi dut, el 47 autobusa, igo zuekin. Ze ona. Ze polita. Eta gorkak dio, ini elkarrizketa igotzen, gorka Santesteban gure entzule kutxun eta lagunak elkarrizketat egin zidan duela zein beste, hemen bufanda bat aztu zuen, bigarren
kafearen laborategian bide batez. Oida eskusa, aitzaki hauek ere bueltatzeko. Bere, dudarik itzazuela euki. Alkubilla, hemen Sant Estebanek ez du ezer egiten bigarren asmorik gabe. Eta mentxe dio martxoaren 15ean antxonteriarentzako nirentzako sarrerak agortuta, baina gorkak badauzka. Dantzari buruz Inigo Kamarrekoa du hemen txatean, goiurik 7koa, eta aritzek dantza asko egin behar du aste honetan. Osa, nik ez daukat notarik praktikatu behar du gehiago, no? Bai, bale. Ondo. Ni elur zalea ez dio gorkak. Bueno, bale, gorka, lasai, elurra ez paduzu maite, guk gozatuko du zure partez. Alkubilla maite duta eskatu behar dizut? Bai, nire maite duta. Kostata gaur, baina egin gute alde, tradizioen alde jarriko naiz. Bueno, batez be, inori kaltetzen ez dieten tradizioen alde. Izan ere, otsaiak 3an, San Blas eguna izan zen, eta beti bezala gure familian, bueno, Bizkaian, orokorrean, San Blas kordoia jasten dugu, gure familian egiz, amamak beti erosten digu kordoi hau, eta, bueno, joaten da bedeinkatzera, eta bar, bueno, nien ez oso erlijio zalea, eta oso kristaua, baina, bueno, ez... Pegatzen dizu, bai. Ez, baina, bueno, batzutan, bueno, egiten diren, mantentzen ditugun tradizio hoien aldenago, eta bueno, orain, ez dakit, batzuk esaten dute otsaiaren 9an erre behar dela, beste batzuk esaten dute 9 egun pasata erre behar dela kordoia, bueno, niri berditzait igual gaur erreko dut ja denbora tarte nahikotxoa daramatza dela hemen nire kordoia, baina bueno, horren alde, no? Gauzak normalean egiten ditugun alde, ez dakigu oso ondo zergatik eta zergatik ez, baina bueno, amamak erosten baldin baigu eta jartzen baldin baigu, ba guk, bueno, jantziko dugu. Amamak egiten duenarekin beti aurrera. Asko gustatu zait, kalte egiten ez duten tradizioen alde. Ze askotan gertatzen da, zuk tradizio baten aurka egiten baduzu, gian, ez dakit, imaginatu, Lekeitioko antzarretan, benetako antzarra, bizirik dagoen antzarra, erabiltzearen aurka egiten baduzu, askotan egozten dizute tradizio guztien aurka zaudela, eta tradizioak mantendu egin behar direla, eta tradizioen aurkakoa zarela, eta ez da hori. Zu izan zaitezke, tradizio batzuen babeslea, eta beste batzuen aurkakoa izan, eta orduan gustatu zaite egin zuen nabardura hori. Inorik kalte egiten ez dioten? Gogoan dut batxillergoan, DBH-lau edo batxillergoko lehenen urtean filosofia, esan gure filosofia zela, baina kaso tutoretza ordua zen. Gogoan dut Fermin zela gure irakaslea, ark filosofia ematen zigun horregatik daukat zalantza, baina izan zitekeen bestela ere, eta baloreen inguruko hausnarketa bat egiten ari ginen gelan, eta taldeka jarri gintu zen, eta baloreen artean nire taldean aukeratu genuen tradizioa. Eta orduan irakasle pasatzen zen, tradizioa. Adibidez, tradizioa garrantzitsua dela, da zezenak hiltzeko erabiltzen den argudio nagusia esan zigun. Eta dena geratu egin hor, poker face, eta eharra sartu du honek. Eta, bueno, sin más, gogoan daukat anekdota hori, eta orduan tradizioak pixat banatzen hasi ginen, ez? Kalte egiten duten, kalte egiten ez duten, eta horien inguruan, eta hori gogorazi dite honek guztiak. Nire maite duta, behintzat lehenengoa, akaso beste bat ere botako dut ondoren, baina lehenengoa San Blasekin lotuta dago, eta nik maite ditut piparro pilak. Esango nuke, antropologia ikerketa eta ikerketa etnografikoa sakonek egin gabe, ze bere garaian egin nuen, baina ez dutan nago, Bizkaialdean piparro pila ez dela inbeste jaten, ez da? Azukreduna jaten dela. Bai, hori da. Txuria. Bai, txuria. Eta Naparrotik Gipuzkoarako tartean, eta askotan aipatu dugun Araxes Baiaran, Andoni Mateos gure geografoari hainbeste interesatzen zaion Araxes Baiara horretan, bazegoela tradizio bat, Juanito Garmendiak ikertu zuena bere garaian, piparro pila egiteko. Alegia, azukre gabeko pila, pipar beltzarekin egiten dena, eta, bueno, mina dena pikatu egiten duena. Eta logika osoa dauka, zezuk hartzen duzu hori eztarria aurratuta, eta eztarrian nabaritzen duzu berotasun bat, eta zerbait ari dela gertatzen, ez? Baina dira olako opil luze xamarrak, belodromo edo atletismo zelai baten formakoak, eta hundiagoak eta garestiagoak, ze pixu asko dute, azukrerik ez dute, dena da, bueno, masa, eta duela urte batzuk Rafa Gorrotxategi konfiteroak, haren aita Jose Mari Gorrotxategi zen, Juan Garmendia zenaren lagun, eta ikerketa horiek aintzat hartuta, eta
ark ekarritako pixkat, literatura zientifiko hori bereganatuta esan zuen, guk hori berreskuratu behar dugu, egin behar dugu piparropila, eta hasi zen egiten piparropilak, eta lehengo batean, larun bat goizean, antxe bere tabernaren ondoan nenbilen, ez da oso leku ohikoa, baina pirago alkartroke bat egin behar nuenan poligonoan, justu behiategiaren ondoan, tanatorioaren ondoan dago, sartu nintzen kafe hartzera eta antxe topatu nituen. Eta, maizkiazu bost. Eta asteburu guztian izan ditu nerekin bide lagun, eta konturatzen naiz, zenbat maite ditudan, eta onerako edo txarrerako, ze badu honetik ere, Rafa Gorrotxategik eta bere taldeak piparropilak egiten dituzte soilik San Blas giroan. Akaso opil azukreduna, beste garai batzutan ere, pasteleriaren batean, edo topa daiteke, baina piparropila hola artisau eginda eta txukun eginda eta garai hauetan ez egoten da. Eta konturatu naiz, itzuli behar dudala, oraindik izango dituelako batzuk, eta dauzkanak arranplatzera, ze asko maite dute piparropila, eta batez ere, oso onuragarria egiten zait eztarrirako, beraz, gozatu eta eztarria goxatu biak batera egiteko ematen du. Nik ez nuen entzun da, ez nuen bate ezagutzen eta ez nuen ez da entzun da, ez da probatuta ere, eta, a ber... Argazki bat atera nuen atzo plastikotxo barruan dago, ez da oso... Anda! Ikusten da ez, nire esku baina ondiagoa dela, hola luzeska, eta... Bai, kriston erraldoia da. Bai, opil ondia da. Aste honetan ekarriko ditut, eta okarrez panaiz ostiralen hemen zaude ez talko bai. Nien naiz egongo, baina utziko ditut piparropil bat probatzeko. Andoni Mateos Cabero, aupa araxe esaskorako ematen du, jeje. Andoni, noiz egingo diguzu bisita? Hemen gogoz gaude, zure esperientziak entzuteko, Jordanian zertan ibilizaren kontatzeko, polenak zenbaterako eman duen bertan, eta kontu hauek guztiak ezagutzeko. Bai, Araxes Baiararen historia hori, Rafa Gorrotxategirekin berreskuratu behar dut, eta egunen baten ekarriko dizuet, baina zergatik, edo nola, Euskal Herriko leku ezberdinetan, eta nik pare hauek ezagutzen ditut, baina seguru badaudela gehiago, San Blase tradizio hori, eta tradizio gastronomikoa, edo opilen egite hori, nola aldatzen denez, inguruaren arabera, hortarako ere bagara oso anitzek, eta bai, berreskuratuko dute historia hori lehen bailen. Zuanako amodioaren berri ematerakoan Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Ikusi duzu Tenerifen zer agertu den? Ez? Deabru beltza izeneko arraino hori ez da? Hipostomus plekostomus arraia agertu dela. Bai. Argazkiak ikusi dituzu? Bai. Ez, Inogozuk? tetik ikusi ez. Eta agian entzuleren batek agian ez du ikusi oraindik. Kontua da, Tenerifen alako batean agertu dela Deabru beltza izeneko arrai bat, eta kontua da, lehenengo aldia dela, arrai hori urrazalean ikusten dutela. Hau da, arrai hau bizi da, ez dakit zenbat metrotara. Da, itxas sakoneko inpernu bezala irudikatu dugun espazio horretan. Hori da, eta bertakoa da, eta orduan da, itxusia, dauzka, hortza haundiak, beldurra ematen du, eta lehenengo aldiz ikusi dute, urazalean. Eta han agertu da, eta egin ditu ez tegitzen bat metro gora agertzeko, ez? Eta kontua da, hasi direla, albisteak agertzen, kontu honen inguruan, eta antza denez, iritsi da, urazalera, eta hil eginda. Bai, Deabru beltza hil eginda. Eta orduan, sareetan, 10 edo 100 olerki idatzi dituzte, honen inguruan, ze pentsa, bizitza osoa iluntasunean eman ondoren, argia ikusi duen unean, hil eginda. Benetan ari zara? Eta orduan, badu poetikotik horrek. Wow. Eta orduan, hasi dira, interneteko erabiltzaileak olerkiak idazten, abestiak denetarik, jendea oso azkarra da eta egiten ditu horrelakoak, eta orduan, nola irudikatu dute beren bizitza, gero esan dute gainera itxua da animali hau. Beraz, argia ez du ikusi, baino sentitu du eguzkiaren beroa eta epeltasuna eta goxotasuna, eta orduan bapatean goxotasun horrek laztandu duenean hil eginda. Da, zeharo poetikoa, honi buruz agertzen den historia berri oro, poetikoa da. Orain, jakin dut ez.
Ixa sarean irakurri dut, orduan ez dakit egia den ala ez. Baina, antza denez, emea omen da, agertu den deabru beltzau. Eta antza denez, hauek ugaltzeko oso modu bitxia omen daukate. Arra, irentxi egiten du emeak, eta bihurtzen da nolabait, emearen barrabilak bezala. Benetan? Bai, eta orduan emeak bapatean ditu hor barruan barrabilak, irentxi duelako arra, eta orduan bera ugaldu daiteke, bera bakarrik, bueno, animalia oso bitxia da. Itxasko mantisa edo, ez? Bai, eta, klaro, kontua da, gertu dela, hilegin dela, eta zeharo itxusia den zerbait bihurtu dela, egun hauetako poema. Eta nik Twitterreko ari hori baita irakurri dut, eta argazkiak ikusi ditut, eta kriston diferentzia dago arraren eta emearen artean, oso txikia da arra. Arrak oso txikiak dira, bai. Eta konektatzen dira, egiten dute olako konexio bat emean, eta agertzen dira gero tumor txiki batzuk izango balia bezala, eta holan gero, ez dakit, ugaltzen dira, hola, no? Bai. Eta oso kuriosoa iruditu zait baita niri. Bai, eta pena bat hilegin dela, baina behintzat literaturarako oso pizgarri oso ona izan da, ze gauza eder asko irakurri ditut, gero metafora ugari ez, lehen esan dudan bezala, bizitza oso iuntasunean eman ondoren argia ikusi duen unean hilegin da, eta barrek ematen du horrela jolaserako, eta begira, animalia itxusia da, Itxusia. Gogoz da itxusia, bai. Benetan itxusia da, askorako eman du. Nemoren bila pelikulan, Marrazki Bizenetako pelikula horretan, badago uste euskarara bikoiztuta ziur ume euskaldun askok ikusi dutela, bertan Nemoren ama uste dut horrelako arrai batek akatzen duela. Beraz, bai, deabrua da. Oh my god. Gaiztua. Eta itxusia. Ufa. Baina oso poetikoa. Hori izan da tendentzia, asteburu honetan, interneten, eta hori jekarri nahi nuen ona. Honekin egin diren olerki guztiak dira maite duten merezi dute. Aizue, maite ditugu animalia edo pizti itxusiak, baldin eta poetikarako espazio ematen badigute. Hemen txekarik Patti Smith eskinitako kantuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta bagoaz gaur gure lehen gonbidatu orkestera. Segido zatoz nire eskua eutxita. Ez da gau utxutxa. Hasiko naiz ez dakit nora, hasiko naiz ez dakit nora, urte berriarekin. Hasiko naiz ez dakit nora, hasiko naiz ez dakit nora, nire berriarekin. Hasiko naiz ez dakit nora, hasiko naiz ez dakit nora, urte berriarekin. Hasiko naiz ez dakit nora, hasiko naiz ez dakit nora, nire berriarekin. Hasiko naiz, hasiko naiz, ez da gau utxutxa. Ez da gau utxutxa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai arditzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Aye, mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a freak though. Man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro. Nail a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walking down whole time, I know he got some hoe in him. Aipatu dizuet nik, deabru beltzaren kontu hau tendentzia izan dela sare sozialetan egun hauetan, baina azken orduetan egon da beste gertakari bat Super Bowl izenekoa uspetsua dena, baita ere bereziki estatu batuetan, baina estatu batuen hegemoniari esker edo tamalez, mundu guztian edo leku askotan ezaguna den gertakari bat. Izan dugu asteburu honetan Super Bowl izeneko finala. Hemen National Football League txapelketako finala izaten da, hau da, futbol amerikarraren finala, oso garrantzitsua izaten da, aurtengoan Philadelphia Eagles eta Kansas City Chiefs lehiatu dira, eta erraztasun handiz irabazi dute Philadelphia Eagleseko kideek. Baina garrantzitsuena ez da hau. Ez da futbola, ez da kirolarien bizitza, ez. Hemen garrantzitsuena da Super Bowlean beti atsedenaldian kontzertu bat egiten dela. Eta kontzertu hori kontzertu erraldoia gainera izaten da. Erraldoia. Eta hemen urte batzuetan egon direla badibidez Beyoncé aritu da noizbait, duela urte batzuk Rihanna aritu zen, Shakira eta Jennifer Lopez elkarrekin, Katy Perry, Michael Jackson, bueno, jende ospetsu, musikari ospetsu ugari eramaten dituzte atsedenaldiko kontzertu hontara. Zein izan da aurten gonbidatua? Kendrick Lamar. Agian, estatu batuarrak ez garen ontzat, aurreko urteetatik gutxien ezagutzen dugun artista. Nik ez dut ezagutzen. Adibidez, ez? Eta Beyoncé ezagutzen duzu, eta Rihanna baita, eta Rihanna baita, hori da, eta Shakira ere bai. Kendrick Lamar gonbidatu dute. Kendrick Lamarrek duela egun gutxi Grammy sarietan ere irabazi zuen, uste dut,
abesti honenaren saria, horrelako zerbait, beraz, bueno, bere unea izaten ari da Kendrick Lamar une hauetan. Eta Kendrick Lamarrek eman du atsedenaldiko kontzertua. Eta polemika sortu da. Eta ez da polemika sortu gaizki abestu duelako, edo erori egin delako, edo dantzaririk gabe agertu delako, ez. Ez da horrelakorik gertatu, nik dakidala behintzat. Polemika sortu da, bere dantzarien artean, batek, zelaiaren erdian, Sudan eta Palestinako bandera bat atera zuelako, Sudan eta Gaza hitzak zituena, hau da, moldatu egin du bandera, egin du biekin bat, eta hori atera zuen, han milaka eta milaka pertsonaren aurrean. Eta orduan gertatu da, atxilotu egin dutela. Baina, nola atera du bandera hau? Bueno, bantza denez, dantzari honek izkutuan zeraman, eta kontzertuaren erdian 200 pertsona zeudela estenatokian, une hori aprobetxatu du bandera ateratzeko, Sudan eta Gaza zioen bandera hori ateratzeko. Bueno, badakizu zer esan duten NFL, hau da National Football League, Futbol Liga Nazionaleko buruek? Pertsona hau, bere bizitza guztirako egongo dela debekatuta, ezingo duela pertsona honek Futbol Ligako partida bat bera ere ikusi. Ez ziote utziko, estadioetara sartzen, ez ziote utziko, agian tontakeria bat irudi, baina, bere bizitza guztirako ezin du estadio batera sartu Palestina eta Sudaneko bandera erakusteagatik, pentsa. Poliziak esan du, hau New Orleansen izan da. New Orleanseko polizia departamentuak esan du barbatean, polizia lanean ari dela gertakari honetan aplikatu beharreko karguak zehazteko. Ze oso aserre daude, gertatu denarekin. Rock Nation da kontzertua antolatzen duen ekoizlea, Rock Nationek esan du, etzela produkzioaren zati bat, etzela entxeguetan horrelakorik agertu, eta beraiek ez daukotela zerikusirik honekin. Ari dira denak hitz egiten, munduan egin daiteken gauzarik txarrena egin izan balu bezala. Eta egin duena da, arazo bat, milaka ikusleren aurrean eta aurpegietan jarre. Eta dela, Gazako genozidioa, eta badela baita ere, Sudanen gertatzen ari dena. Eta hemen ari dira tratatzen, hau, ez dakit, denon aurrean norbait akatu balu bezala. Eta nauka, harrituta ez, badakidalako, estatu batuetan ze jarrera daukaten Palestinarekiko, orokorrean gobernuak eta zekero badaude norbanakoak Palestinaren alde daudenak, baina orokorrean Israelen alde daude, eta orduan, enau harritzen horrelako polemika sortu izanak, baino benetan iruditzen zait, ari direla denak, polizia, ekoizleak, antolatzaileak, eragile guztiak, nola ari diren hitz egiten honen inguruan. Nola pertsona hau beraiengatik balitz atxiloko luketen eta bizitza guztia kartzelan pasako luken. Horixe kontatu nahi nizuen, ze orain ikusi dut baita ere, isa sarean eta hainbat sare sozialetan, badela trending topic edo esaten den hori, eta ze jakiteko, ze gertatu den. Eta baita ikusi beharkoa, ze punturaino ondorio penalak izango dituen aldarrikapen horrek, ez da? Azkenean, zigor administratibo hori izango du, eta adibidez hori estadiotan ezin izango dela sartu, baina ze punturaino, igual, baita, kartzelan sartzen saiatuko dira, hori... Horre, alkubiak daki, legearei buruz baino gehiago ez, baina hor badaude ez, Espainiar estatuan mozalearen inguruan sortu zirenak, eta beste inbate herrialdetan, ez dakit orden publikoaren aurkako atentatutzat ardaitezkeenak, eta horrelakoak ez dakit orden publikoaren aurkako atentatua penala den edo administratiboa den, baina badago, subjetibotasunaren espazio bat hor. Hain da zabala esparru hori, horrelako ekimen bat, erabat, goiurizio bezala, erabat, larria balitz bezala zigortzeko, bombardatuak eta gerra giroan eta nazioarteko babes beharrean dauden bi herrialderen banderak erakustegatik. Ez duzu besterik egin, baina. Hor badago... rasero bikoitz bat, eta gero, hau...
Estatu Batuetan nola antolatzen den ere garbi daukagu, ez? Israelen genozidioa zuritzeko modu asko daude, duela gutxi hitz egin dugu Euskal Herrian, Baskonia eta Maccabi Tel Aviven arteko partidaren aurka egon diren aldarrikapen eta partida bertan bera uzteko eskakizun horiek, ziklismoan goi mailan daukagu Israel izeneko talde bat, eta horrek ere izan ditu, ez? Kritikak, lasterketa askotan hurbildu dira Israelen aurkako mugimenduko edo Palestinaren aldako mugimenduetako kideak eta bar, baina Estatu Batuetan ere, edozein aldarrikapen edo edozein mugimendu, nolabaite Israelen genozidio hori erakutsi nahi duena, zigortu edo zapaldu egiten da. Hemen bezalaxe. Finean, nazioartea badago pixka bat, Palestinaren aurkako, Palestinaren aldeko mugimenduak presionatzen, Alemanian ikusi dugu asko, oso egoera xelebre Alemaniak bizi duena, ez? Judutarren aurkako holokausto eta judutarrek orain egiten duten genozidio horretan, bere legedia eta bere jarrera edo posizio moralare pixka bat nahastuta daukan herrialde batena, oso bitxia da nola establishmentak jarraitzen duen defenditzen batera edo bestera genozidio bat, bi bandera erakusteak, bi bandera ofizial erakusteak ekitaldi batean, berez luke ez, aritz, deliturako espazio asko. Ez, hori argi dago, berez ez dio inori kalte egiten, eta, aldarrikapena da, baina ez luke izan behar ezer ilegala, berez holan ulertuta, herrialde bateko, bandera erakusteak, adierazpen askatasunaren barruan dago sartuta, egia esan behar da, igual, kasu honetan, espektakulo batean, ez zegoela, adostuta, edo etzela erakustaldi horren parte, baina, horrek ez du esan nahi delitu bat egiten nahi zarenik, bandera bat erakusteagatik. Horrek gogorarazit, ia Samamesen jokatu zen Champions, emakumezkoen Championsaren finala, Barça eta Olympique de Lyon, uste dut, Lyongo Olympique arteko, Barça eta Olympique de Lyon arteko partida hortan, baita partida hasi baino lehen akreditazioa zeukaten bi pertsonek atea zuten Palestinako bandera bat, uste dut UEFA himnoa jartzen izen bitartean, eta ez dakize puntuainoko ondorioak eduki dituzten pertsona horiek, baina argi dago, jendea, arazo hori mai gaineratzeko beharra edo gogoa daukala, eta batzutan harritzen gaitu instituzioak hartzen dituzten alako jarrerek hain horren kontra eta hain gogorrak, ezta? Eta gero, oso jarrera ridikuluak izaten dira, ez? Ez dakit, Ukraina eta Rusiaren arteako gerran UEFA posizionatu zen oso argi, Olimpiar Jokoek edo Koik nazioarteko Komite Olimpikoak ere posizio garriak hartu zituzten, eta aldiz askoz alde bakarrekoa den eraso batean, Palestina eta Israelen artean gerra edo gatazka bidirekzional bat irudikatzen saia gaitezke, onliteke, baina finean eta oinarrian eta kopuroi erreparatuta, eta indar militarrarik erreparatuta, eraso alde bakarrekoa da, eta aldiz posizioak oso bestelagoak dira, ez? Ez dizuegu azalduko. Ez gara hemen hasiko orain geopolitika lekzioak ematen, ez eta Estatu Batuek eta nazio batuen erakundeak edo zer posizio hartzen dituztenen inguruan, baina oso ridikuloa da gatazka batzuen aldeko posizio instituzionala hartzen duen erakunde batek, gerora beste gatazka baten aldeko aldarrikapen individual bat zapaltzean modu horretan, ez? Ez dauka zentzurik eta hausnartzen amamarko liguke zer jarraitzen dugun eta zer ez, baina gero norberaren kontraesan eta borrokak eta ez digarrixak. Got no end game, got no ways out, got to stay down. It's the way that you're making me feel like nobody ever loved me like you do. And you kinda feel like you're trying to get away from me. If you do, I won't move. I ain't just cry for no reason. I ain't just pray
Tira, baina zorionez badira espazioak nun esango dugun, aldarrikapen politikoek nolabaiteko, babesa ez dakit, baina behintzat... Lekua badute. Hori da, lekua badute, eta adirazpen askatasuna bermatu egiten den, horrela esango dugu, uste dute, egongo zirela, akaso momentuak historian, nun Goya sarietan aldarrikapen politikoren bat ez den begionez ikusi, eta ziurrenik euskaldunok izango dugu hortan zer ikusia, baina azken urteetara begira behintzat, beti izan da, Espainiako Zine Akademiaren galardoen espazio edo kitaldi hau, aldarrikapen politikoetarako espazio ere, bai, eta, Goya sariak atzo, larun batean banatu ziren, eta, esan dezakegu, euskal zinearentzat, euskal produkzioentzat, nolabaiteko banaketa, denetarik izan dugula esan genezake, ezta? Espero genuena baino gutxigo agian? Bai, esan daiteke. Aritu ginelako hemen aipatzen, zenbat euskaldun genituen izendatuta, eta, sari gehiago beti eskartuko genituzke. Baina, bai, sari batzuk etorri dira Euskal Herrira, beste batzuk ez, gazi gozoa gaua Euskal Zinemarentzat. Arantxa Etxeberria bilbotarrak zuzendutako La Infiltrada filmak 2 sari irabazi ditu, film onenarena eta emakumezko aktore onenarena. Marko filmak, Moriartitarren filmak ere, 2 sari irabazi ditu, eta Alberto Iglesias kompositore donostiarrak, bere 12. Goya saria eraman du. Bai, gero kontua da, nun eraman dituzten sari horiek, ez? Markok aktore honenarena eraman du, eta bai Marko euskaldun batzuk egin dute, baino saria aktore honenarena ez da euskaldun batentzat izan. Orduan, saria ez da Euskal Herrira etorri. Esan dezakegu, ez? Ez, hori da. Markok Euskal Herrira ekarri duen saria makillajean izan da. Makillaje eta ilapaindegian. Carmele Solerrek gainera jaso zuen sari hori, Sergio Pérez Berbel eta Nacho Diazekin nolabait elkarbanatzen duen galardo hori. Arantxa Etxeberria bilbotarraren La Infiltradaren film honenaren saria, bai, esan dezakegu nolabait Euskal Herrira etorrela, ez da? Bai, ez dakit Arantxa Etxeberria non bizi den, baina bai, esan dezakegu badatorrela ona. Bai, bilbotarra da, nik ez dakit non bizi den, esan da Arantxa Etxeberria. Nik ez dakit ez daren non bizi den, baina bai, bilbokoa da. Naiz eta pelikula ez den oso ondo hartua izan Euskal Herrian. Hori da, hori beste kontua da. Hor beste giro batean murgilduko ginateke. Eta, Alberto Iglesiasek 12. Goya saria eskuratu du. Horreko izpenari begira ere uste dute badagoela Goya sariekin nolabait ahaztu egiten dugun figura bat ere. Bai, ze Portugaletera Goya berri bat iritsi da. Iban Miñambres ekoizleak beste sari bat jaso ditu. 7 Goya dituela. Eta dela 2. Euskal Herritar sarituena. Hain zuzen ere, ipatu dugun, Alberto Iglesias kompositoraren ondoren 7. eskuratu duelako. Hori da, eta zer egin du Iban Miñambresek? Egin du Semillas de Kibu, dokumental laburra, Kongon gerrillak bortxatutako emakumen bizipenak lehen lerrora ekarri dituen, film hau, beraz, gaia zinez interesgarria eta zoriontzeko modukoa 7 Goya saria, sartzen dituzun 7 Goya sari, ze haundiak dira eta zehaztasunetan sartuta, hemen Iban Miñambres aipatzen ari gara, baina dokumental honen ekoizpenean David Pérez Sañudo zinema zuzendari ere badago. Beraz, tartean Carlos Valle Casas, Néstor López, Pilar Sancho, Pepe Castro, ekoizpen koraleko dokumental bat da, ekoiztetxe anitzeko dokumental bat da, baina Euskal Ordezkaritza ere nolabait baduena, Pérez Sañudorekin eta Iban Miñambresekin, beraz, hortxe nolabait Goya hori ere, dokumental labur honenaren sari horretan. Eta aldarrikapenak aipatu dituzu, eta mota askotako aldarrikapenak entzun genituen esker mezuetan. Nik aitortu behar dizuet, behin kontatu nuen 2. kafean, izugarri gustatzen zaizkidala diskurtso hauek. Norbaitek sari bat irabazten duenean eta holtzara igotzen denean eskerrak ematera. Eskerrak balin badira, eskerrik asko ama, horrek ere, ilusio egiten dit, politiak iruditzen zaizkit orokorrean esker mezu horiek eta zalantzari gabe, larun bateko Goya sarietan Salva Reinaren esker on mezu hori izan zen, zoragarria. Salva Reinak irabazi zuen taldeko aktore onenaren Goya saria, El 47 pelikulan egindako lanarengatik, eta orduan igozenean eszenatokira berak aitortu zuen, ez zuela bat ere espero, sari hori. Salva Reina askok ezagutu genuen,
Jon Plazaolak egiten zuen Allí Abajo telesailean Bai. agertzen zelako, eta gerora egin ditu komedian bezain bat gauza, eta el 47 egiten du Felipinen papera Andaluziatik Kataluniara emigratutako langile baten rola egiten du, eta orduan aprobetxatu zuen eskerrak emateko bere bikoteari, bere familiari, bere lagunei eta migrantei. Eta ipatu zuen sari eura bazela Andaluziatik emigratu zuten 2 milioi pertsona horiei eskainitako sari bat, eta ipatu zuen ea nola tratatzen ditugun migranteak. Gore migrante izan ginela, esan zuen horrelako zerbait, eta migranteak nola tratatzen ditugun horri heldu behar diogula. Beraz, hori izan zen aldarrikapenetako bat, baina gehiago ere egon ziren. Ze Richard Gere egon zen, eta Richard Gerrek hitz egin zuen Estatu Batuetako egoeraz. Bera omendu zuten nazioarteko saria horrelako zerbait izena duela uste dut, eta hitz egin zuen egoeraz, eta Aitana Sánchez Gijonek hitz egin zuen baita ere fasismoaz. Bueno, egon ziren aldarrikapen askotarako uneak. Bueno, polemika egon zen Richard Gereren diskursoaren azpitituloekin ere. Gaizki altzauden. Adimen artifizialerekin egin da ote zeuden, eta etzebien oso ondo, eta horre polemika egon da. Baite akademiak esan duenez, joan den urtean Sigourney Weaverren diskursoan azpitituleko ondo funtzionatu zuten. Weaverrek lehenago bere diskursoa helarazi ziolako akademiari, eta orduan azpititulu horiek prest zeudelako, baino aldiz Gerren kasuan hori ez da gertatu, eta orduan nolabait azpititulak oso berandu zijoa zen, eta orduan jendearen kritikak ere sortu dira, baina mezuarekin geratuko gara. Eta oso txalotua izan da Eduard Sola, Casa en Flames pelikulako gidoilariak egindako diskurtsoa. Ze berak amak ekarri izan ditu, amak izan zituen izpide bere diskurtsoan aipatu zuen, bera eta bere belaunaldiak badirela super amen belaunaldiaren seme alabak, ama horiek nola ikusi zuten beuren burua behartuta lanera joatekoa, etxeko lanak alde batera utzi gabe, eta lana egin zutela etxetik kanpo eta etxe barruan. Interpretado por Emma Vilarasau, le dicen que el amor es dar sin recibir nada a cambio. Entonces Montse levanta el dedo así y dice, y una mierda. Yo y mi generación somos hijos de una multitud de supermadres. Fueron mujeres a las que se les exigió trabajar fuera de casa sin desprenderse del trabajo dentro de ella. Nos vistieron, nos alimentaron y nos criaron mientras combinaban todo ello con 8 horas de trabajo peor remunerado que el de sus homólogos masculinos. Nadie les ofreció una alternativa a este modelo basado en la renuncia a una vida propia. Muchos padres no estuvieron a la altura, tampoco el estado de bienestar. Por ello, esas supermadres pueden hoy levantar el dedo legítimamente y mandarnos a la mierda. Los sacrificios Eduard Solaren diskurso hori ondo txalotu zuten, momentu asko eman zituen Goya sarien galak, denak ez ditugu errepasatuko, baina oraindik batzuen inguruan ariko gara, Laster Imanol González Gurrutxagarekin ere helduko diogulako, puri arteari. Bagoaz azken ordukoaren bila, bagoaz estudio zentraletara, oinatza izpuru lankidea, bertan dugu eta oinatz, egunon... Egunon bai lagunok... Oraindik Eduard Sola entzuten ari gara, eta orain, bai? Aurrera. Bai, entzuten da, ezta? Bai.
Bueno, gaurkoan albiste ditugu batez ere ekonomia arloari lotutakoak azken orduetan. Batetik, Ameriketako Estatu Batuakeko presidente Donald Trumpek pentsa Super Bowlerako partidan Air Force bere hegazkin pribatuan zijoala, zenbait dekretu sinatu dituelako, eta tartean, Ameriketako Estatu Batuakek bertara importaturiko altzairu eta aluminioei 25% muga zergak ezarri dizkio. Honi biztan da, batez ere Txinari eragiten diola, Txina delako gehien esportatzen duena munduan altzairua eta aluminioa, eta Txinak erantzun du jadanik, berak ere muga zergak jarriko dituela martxan. Gogoratu ere, gainera, otsailaren batean Txinari 10% muga zergak ezarri zizkiola, Trumpek Kanadaren eta Mexikoren kontrare kargak iragarri zituen, baina bi kasu horietan hilabetez atzeratu zuen neurria mugetan kontrol gehiago ezartzearen truke. Ingurumari honetan sartu dira indarrean Txinak ere Estatu Batuetako zenbait produkturi 10%tik 15% arteko muga zerga gehigarriak. Trumpek Txinako importazioei ezarritako kargei erantzunez iragarri zituen zergok Xi Jinpingek, gainera beste bi neurri ere iragarri zituen Asiako erraldoia, funtsezko mineralen esportazioaren kontrol zorrotza eta monopolioaren kontrako Googleen zenbait ikerketa. Bi potentzien arteko desadostasuna konpontzeko elkarrizketak abiatuko zituztela esan bazuten ere, azkenean ez da halakorik izan eta indarrean sartu dira aipatzen ari garen muga zerga guzti horiek. Eta Gipuzkoako fiskaltza 6 urteko espetxe zigorra eskatu du Ertzaintzako patrulla buru batentzat. Droga trafikogatik atxilotua zegoen pertsona bati kokaina emateko presio egitea leporatzen diote, atxilotuaren kontra hasitako prozedura judizialean mesedeak egitearen truke. Fiskaltza dio funtzionario eroskeria eta desleialtasun delituak egin zituela aipatu ertzainak polizia atestatuaren idatzi bat ere lapurtu zuelako. 6 urteko espetxe zigorraz gain, 10.800 euroko zenbait isun eta 14 urtez inhabilitazioa. Gertaera horien gaineko bista, ostiral honetan izango da, Gipuzkoako auzitegiko lehen sekzioan, ustezko trafikatzaileak ezingo du, bertan deklaratu 2008ko uztailean hil baitzen, baina ertzaina bai epaituko dute esan bezala Donostiako auzitegian. Azken aipamen bat Talgo enpresari lotuta, ostiral honetarako epemuga jarri duelako Talgoren zuzendaritzak bera erosteko eskaintzak egiteko. Momentuz, Ziden horrek enpresa 30%an erostea proposatu du eta Poloniako garapen funtsak 100% erosteko proposamena egin du. Falta den hirugarrena Indiako Jupiter Wagons litzateke, baina ikusi behar da honek zer nolako eskaintza egiten duen. Eta hori jakin eta berehala, burtsan Talgok ikaragarrizko gorakada eduki du. Beraz, esan bezala, bi eskaintza horiek mahai gainean daude eta ostiral honetarako epemuga dago horiek egiteko. 10:04 minutu jotzea Rauxe lagunak beraz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatz Izpuru, erdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian gu bagoaz aurrera. Gaurkoan bidaia historiko interesgarri bat proposatzen dizuegu. Deustualdeko iraganean murgilduko gara. Izan ere, iazko urrian 100 urte bete ziren Bilbok Deustuko elizatea bereganatu zuenetik. 1924ko urriaren 29an errege dekretu batek Deustu herri bezala desagerrarazi eta Bilboko hiribilduari atxikitu zion. Garai hartan gertatzen ari zen hiri hazkundearen adibide argia izanik. Izan ere, 19. mendearen amaieratik eta 20. mendearen lehen hamarkadetan Bilbo izugarria zen industrializazioaren eraginez eta inguruko elizateak, adibidez Begoña, Abando eta Deustu, pixkanaka barneratzen joan zen, bere lurraldea zabaltzeko. Zara Bilbo. Baina Deustu etzen auzo arrunta, herri izaera sendoa zuen eta oraindik badauka nortasun historiko eta sozial nabarmenarekin. Bertako biztanleek ez zuten beti begi onez ikusi Bilboren anexioa, beren autonomia galtzea ekarri baitzuen. Horrez gain, Deustuko paisaia, langile klasearen presentzia eta bertako euskara izaera ere aldaketak jasaten joan ziren. Ezin zaik
jutean zesangoek ba. Testuinguru horretan, Pedro Zuberogoitiak Deustu aldea 1800, 1900 eta 1975 Elizatea osatu zuten auzoen istorioa garaikidea liburua argitaratu du. Deustu aldearen historia garaikidearen ibilbide sakona eskaintzeko. Bertan, 1800-etik 1975 arteko garai garrantzitsuenak aztertzen dira eta arlo politiko, ekonomiko, demografiko, soziolinguistiko eta hirigintzari dagokionez izan diren aldaketak aztertzen dira. Gaur, Zuberogoitia gurekin dugu, berak ikertutako eta idatzitako historiaren gakoak hobeto ulertzeko. Egunon, Pedro? Egunon. Bueno, Pedro, liburuaren ideia nondik sortu zitzaizun helburu zenituen hasieratik? Bueno, aspaldiko kontua zen. Nik historia garaikideko ikasketak egin nituen, eta betidanik, 20. da 19. Mendeak, hor jomugan izan ditut, ezta? Eta pasaden mendean amaieran, Txema Luzuriaga, hasi zen atera zituen, bata esango nuke izan zela mendea maieran eta bestea mendea honen hasieran, bi liburu, bi argazki liburu, argazkia eta oin labur bat, lehenengoa Deustuko irudi eta argazkiak jasoz 1900 mendea maiera arte edo, eta bigarrena 20. mendeko argazkiekin. Eta, liburu txukunak dira, niretzat han zabaltzen ziren paisaiak eta, oso iradokitzaileak egiten ziteizkidan, ikustea zela joan zen aldatzen, eta hor kokatu aldugu. Orduan joan nintzen gordetzen gauzatxoak prest aldizkarian, hemen euskaraz ateratzen den aldizkarian ere, Hector Ortegak hainbat artikulo idatzi ditu hamarkada hauetan, eta horiek lagundu dute hor arra pizten nire barruan, eta alako batean, urte muga zetorrela, eginda neukan lanaren zati bat, oindala 6 urte izan nuelako tarte bat denbora eskaintzeko, eta zen nuen, hoxe da momentua. Eta pixkat, geografikoki kokatzeko, lehenengo eta behin Deustu aldea zer den azaldu behar dugu, jendeak ulertzeko gaur egungo Bilboko lehenengo barrutia da Deustu eta 4 auzo ezberdinek osatzen dute. Nola deskribatzea daukagu Deusto gaur egun eta zer izan den? Bai, hor dago kontu apur bat korapilatzua. Batzuetan gogorarazten dit maila nazionalean gertatzen zaiguna, izenekin nahazmena, adibidez nik neuk ia inoiz ez dut erabiltzen Euskadi, esaten dut, ez dago argi, zer ari den izendatzen termino hori erabiltzen duena, edo 3, edo 4, edo 7 herrialde. Apur bat, antzeko kasua gertatzen da hemen, Deustu esaten duzunean, ez dakizu Deustu Doneperiaga, Deustu San Pedro hori buruz aridan, berbetan ari dena, edo bere, lurraldea osoaz, hau da, Deustuko Elizateak hartzen zuen lurralde osoaz. Eta lurralde osoa inodanean, ari naiz, Salbeko zubitik, Elorrietako kurbaraino, bai? Eta orduan, hor dago nahazmen apur bat, eta duela 20 urtetik gora, aipatu dudan Hector Ortega historialaria bera ere, proposatu zuen prestaldizkarian Deustu aldea terminoa, osotasuna izendatzeko. Eta hain zuzen ere, horregaitik jarri dut izenburu hori, apur bat ulertarazteko
hainbat auzoz osatutako herria dela, oin dago joera zateko, Deustu auzo bat, bueno, Deustu berez hainbat auzoz osatuta egon da, eta nahiko nuke, ez dakit tartea izango da, baina nahiko nuke liburu honen itzulpena atera, eta ja izenburua pentsatuta daukat, La República de Deusto, izateke. Bere osotasunean. Deustu aldea itzultzeko La República de Deusto bezala. Bai, historikoki izen hori baita izan du, ezta? Bai, ez dago argi zergatik, baina Elizateari hainbatetan ziurrenik kazetariren batek edo asmatuko zuen, horrela izendatu izan zaio La República de Deusto, eta, bueno. Akaso, baina hori egiten badut, eta, bai. Abandoren kasuan bada argiago Republika izan zela, ez da, adibidez? Baina Deusto beti Elizate bezala ezagutu izan da. Bai, baina gero kale mailan asko erabili da terminoan, naiz eta agian ez izan guztiz zuzena. Bueno, guazen pixka bat liburuan sartzen eta murgiltzen, izan ere Deustuko Elizatea Bilborekin bat egitea da liburuaren ardatza, baina puntu horretara heldu baino lehen hainbat gauza saltzen dira lan honetan, eta 19. mendeko aldaketetan sakontzen duzu liburuan baita. Bai, egia zen, historia irakasle naizen aldetik, beti interesatu zait azaltzea prozesu edo fenomeno historikoak hurbiletik hasita. Eta zer hobeto, adibidez, industrializazioa azaltzeko, bertan egon zen industrializazio prozesua azaltzea baino. Deustuko Herribera, izan zen metalurgia ertainaren kokagune garrantzitsua, 19. mendea maieratik, ontziolak ere egon ziren, horrek ekarri zuen jende asko etortzea hasieran inguru hurbiletik, baina gero, Burgos iparraldea, Palentzia, Leonetik, eta orduan horra azaltzen duzu migrazioa. Gero, beste Errepublika garaian, errestaurazioa, jauntxoen garaia ere, isla ezin hobea dauka hemen egon ziren, oraindik zutik dirauten hainbat jauregi, bidarte gaur egungo udaltegia da, agian horien artean handiena, baina, Sarriko parkean ere, Ibarratarrak, Ibarra Zubiriatarrek, eukizuten beste jauregi eder bat, eta beste hainbat egon ziren, ezta? Orduan, burgesiaren loratze hori ere hementxe bertan izan dugu, eta langile mugimenduaren antolaketa leku askotan gertatu zen, badakigu mehatzaldea izan zela UGT eta PSOE-ren lehenengotako gotorlekua, baina berriro aipatuko dut Deustuko Herribera, eta aprobetxatuko dut aldarri egiteko Deustuko Herribera eta ez Zorrotzaurre. Ze izen hori inposatu dute interes ekonomiko eta politiko zenbaitzuk, Manhattan berri hori eraikitzen nahi diren horretan. Bai, zera, plan izugarri horrek marka bat behar zuen, badakizue gaur egun dena doa marken inguruan, eta izan zen erabaki arbitrario bat. Zorrozaurre badago, claro, da Zorrotza aurrean dagoen Herriberako azken zatitxo hori. Lehen penintzula zena, lehenengo eta behin zela Ibarraren zatia, ze guztiz lotuta zegoen Elorrietara, gero kanala ireki zenean bihurtu zen penintzularen azken zatia, eta orain da Deustuko Irlaren azken zatia. Hemen beste aldarri bat egin nahi dut.
Vale, Zergatik, erabili baditugu Deustuko kanala eta Deustuko herribera, zergatik ez dugu deituko Deustuko irla. Ze izan ere, Deustuko irla da. Bueno, esan dute esan beharrekoa, garrantzia dauka badakizue izana ere gauzatzen duela, eta, bueno... Bai, eta ondo kokatzeko. Kezkera da dila hor. Hori da, eta kokatzeko eta bueno, pixkatu ubikatzeko oso ondo dator, bueno, izenen inguruko guzti hori. Bueno, hitz egin dugu hori pixka bat jauntxoen inguruan, baita, bueno, horrekin datorkion nekazaritza mundu hortan kokatzen ziren jauregi horiek, baita industrializazioa, nola aldatzen joan zen paisaia guztia, baita langile mugimenduaren sorrera baita aipatuzu, eta gero, bueno, hau divulgaziozko liburua da, eta kronologikoki oso ondo antolatuta dago, hortaz, 1994 urtea heltzen da Deustora, eta bertan, bueno, Deustuko Elizateak Bilborekin bat egiten du. Nola gertatu zen hori, eta zeragin izan zuen garai hartan bertako biztanleentzat? Bueno, justo dakizuenez, 23an hasi zen Primo de Riveraren diktadura, eta abagunea baliatu zuten maniobra errazago egiteko. Egon zen resistentzia Deustuko udalordezkarien aldetik, eta Aritzipinak oso ondo ikertuta dauka gai hau, sakonean, eta resistentzia iraun zuen, hainbat hilabetez, administratiboki eta judizialki gelditu nahian, baina, bueno, Bilboko agintari berriek, diktadurak izendatuek zeukaten Madrileko babesa, eta ezin izan zen gelditu. Hala ere, lehenengo urteetan, ez zuen eragin berezirik izan, gainera hurrengo hamarkadan gerrak dana jarri zuen hankaz gora, eta deustuartasun hori jarraitu zuten zalantza barik sentitzen, ezta? Baina, gero ja frankismopean, desarrollismoan, etorri zen bigarren uholde handia, Gaztela, daia urrutiagotik ere, Andaluziatik eta beste milaka etorkin, eta auzo berriak altxatu ziren, Arangoiti, Ibarreko landa egon bazegoen, baina baserrien ordez blokeak altatu ziren, San Inazio, eta etorri berriek jakina ez eukaten oso argi nora zetozen, eta urtzen edo lausotzen joan zen deustuartasunaren identitate hori. Halere, bueno, Deustuk herrigisa oso identitate sendoa bazuen, baina gaur egun baita mantentzen du ala nola. Ze elementuk definitzen zuten Deustuko nortasuna, eta gaur egun ze mantendu da gaur egun erarte? Bai, bueno, elementu nolabait Bilbori kontrajartzeko apur bat Begoña eta Abandon gertatzen zen bezala, zegoen zati bat behintzat lotuago lurrari, hiru errepublika hauetan gertatzen zen, eta Abandon ez egin beste, baina Begoñan eta Deustun horrek zekarren euskara babestuago edo egotea. Ondo dakigunez, administrazioa garatzeak eta industrializazio prozesuak, eskolatzeak eta abar, ekarri zuten gaztelaniaren ezartze sistematiko bat. Eta nekazal munduan apur bat atzeratu zen orduan. Euskarak gehiago eutzi izana, izen alda ezaugarri horietako bat, eta bueno, gero bere paisaia naturalari lotura, honetan Begoñarekin parekotasun batzu badaude. Hemen
zera landatzen ziren, bueno, tomateak ezagunak dira, baina txakolindegiak ere bazeuden, jendeak ohitura zuen bertan biltzeko, ibar hau oso ederra zen, da horixe izan altzen ezaugarrietako beste bat, eta bueno, nik uste dut bata zein bestea mantendu direla denboran, batetik memoriaren berreskuratze hau asko eta asko egindalako euskaraz, aipatu ditudan Txema eta Hektorrek euskara utzean egin dituzte euren lanak, egon dira beste batzuk ere, adibidez Iñaki Bilota parroko izandakoak, gaztelaniaz jaso dutenak historia. Baina zati handi bat egin da euskaraz. Eta horrek lagundu du, ez izaten memoria edo identitate ariketa hutsa, baizik eta euskalgintzarako, eta bueno, hori niretzat garrantzitsua izen da, arrazoi garrantzitsu bat, kontu hauetan sartzeko. Eta gero beste ezaugarria, elkartzearena, zer arrazoi edo aitzaki ludikoen inguruan, ez da bakarrik deustuko kontu bat, argi dago. Jan edan abestu eta dantzarako, Euskal Herri osoan, eta oro har izateriaren ohituretako bat da, eta baina, bueno, hemen bai egon da, aipatu dut lehen zelan aizialdirako guneak eta zeuden, eta hori be, jai batzorde sendoen tradizioan topatzen da, hemen auzo guztiek dituzte ondo sustraitutako jaiak eta orain inauteriak datoz, adibidez, Bilbo baino astebete lehenago ospatzen direnak, kasu honetan Deustu Doneperiagan, Eta bueno, hori esek aipatuko nituzke. Eta memoria kolektibo horretan baita, bueno, simboloak baita importanteak dira, eta, bueno, aipatu zuen jai batzordea, eta Deustuko jaietan, bueno, Deustuko jaietan antolatzen den baita ekitaldi oso simbolikoa da, izan zen Deustuko udaletxe horren, ez dakit nola esan, jartzea, porque hor jartzen den udaletxe, kartoizko udaletxe hori simbolizatzen duena izan zen eraikin hori baita, bueno, gauzaiek politak dira eta memoria mantentzeko baita balio dira, ezta? Ba, izan dira ezinbesteko tresnak, esango nuke, gizakiok behar ditugu erritualak eta ikurrak, eta orduan behar horretan kokatzen da, dinosu moduan, udala irudikatzen duen etxetxo hori, urtero bolondrezek jartzen dutena martxoaren bigarren astean edo, eta edota, adibidez, ze hori da beste kontu bat, hainbat dantza talde daude Deustualdean, eta horietako baten eskutik, Bihotzalairen eskutik berreskuratu da nesken aurreskua, hori ere urtero egiten da San Jose jaietan, eta bai, iruditeria bat behar dugu elkartzen garenean gizakiok hori horrela da. Oso ondo, Pedro, eskerrik asko gurekin hainbeste gauza partekatzeagatik, eta, bueno, zorte hon liburuan edapenarekin, eta hoxe, eskerrik asko, eta a ber, beste libururen bat ateatzen baldin baduzu, berriz hitz egingo dugu hemen. Ederto, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Urratzen dudanean, zabalik
Bozkatu eta osorik ikertzen. Goizeko 11:26 minutu izango dira, 4, 3, 2, 1, oraintxe, eta gumentxe gara zuzenean zuekin naiz irratian bigarren kafean aurrera goaz esan da bezala, eta epilepsiaren inguruan hitz egin behar dugu gaur, epilepsiaren mundu egunean, eta tira, lehen pertsonan hitz egingo digu epilepsiaren inguruan, Goiuri Ezeiza Arandiak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Dancing, she surprised now departing, and I'm finding my rhythm as I twist in the snow. Oh, the metal burned in me down the brain of my river. Egutegia hartu eta badugu egunero zer ospatu edo aldarrikatu. Izan kroketaren mundu eguna, emakumaren mundu eguna, edo pasaden ostiralean bezala gutunak bidaltzeko nazioarteko eguna. Baina badaude, besteak baino gertuago sentitzen ditugun efemeride batzuk, gaurko adibidez. My eyes pinned inside with green jewels. 2015-etik otsaieko bigarren astelenero epilepsiaren nazioarteko eguna ospatzen dugu. Epilepsia duten pertsonen, senideen eta edo zaintzaien eskubideak aldarrikatzeko eta kontzientziarako eguna dau. Aurten gainera, 3 ardatz azpimarratu nahi izan ditu AGEK, Gipuzkoako epilepsia elkarteak. Lehenengoa, botiken hornidura. Epilepsia duten pertsonei sendagaiak emango zaizkiela bermatzea lehentasuna izango da osasun orokorrarentzat. Hori da lehenengo aldarrikapena. Bigarrena, erakunde publikoi eskatzea gobernantza maila guztietan koordinazio handiagoa izan dezatela. Guztion artean epilepsia duten pazienten bizikalitatea hobetzeko eta familiei edo zaintzaiei laguntzeko. Eta 3. Ikerkuntzan inbertsio handiagoa arlo guztietan. Eta azken hau da bereziki garrantzitsua. Elkarteak dioen bezala, beharrezkoa delako beste ikuspegi bat txertatzea, sexu eta genero begirada bat integratzea, hainbat errealitate biologikotara egokitzen diren terapiak garatzeko, eta guztiek genero identitatea edo zein dela ere ikerketaz baliatzea ziurtatzeko. Izan ere, sexu ikuspegia txertatu ezean, orain arteko akatsak errepikatzen jarraituko dugu. Duela 5 urte alarma guztiak piztu ziren. Epilepsiaren aurkako botika bat, depakine hartzen zuten hainbat emakumek salaketa jarri zuten, beraien seme-alabek autismoa eta malformazioak zituzten, eta antza denez emakume hauek botika hura hartu zuten haurdunaldian eta hori izan zen erantzulea. Duela 3 urte iritsi zen sententzia Madrilen. Epaitegi batek ondorioztatu zuen Sanofi farmazeutika dela 2003 eta 2007 urteen artean jaiotako hainbat nerabek pairatzen dituzten sortzetiko malformazioen eta espektro autistako nahasmenduen erantzulea. Nerabe horien amek depakine botika antiepileptiko hartu zuten haurdunaldian, edo bestera batera esan da sodio balproatoa. Epaiak lehen aldiz ezarri zuen Espainiako auzitegietan farmakoaren eta kalteen arteko kausazko harremana. Eta, esaten du epaiak, konpainiak ez zuela jakinarazi 2015 arte farmakoak zituen arriskuen berri, naiz eta hamarkada bat baino gehiagotik evidentzia zientifiko ugari izan. Hori izan zen Europan depakinak eragindako kalten erantzukizona konpainiari egozten dion lehen epaietako bat. Frantzian kondena bat apelazio fasean dago eta beste prozesu bat dago irekita, kaltetutako familiak atxiki daitezkeena. Europako beste herrialde batzuetan berriz, auzitegietan demanda jario bat dago, luze jotzen duen borroka judizial batean. Ez dago daturik jakiteko zenbat aurrek jasan ahal izan dituzten kalteak Espainiar estatuan depakine sendagaiarekin lotuta. Europan 1970ean hasi ziren sendagai hori merkaturatzen, eta nahasmendu bipolarreko gertakari maniakotan ere erabiltzen da. Kaltetuen elkarteak dio 160 familiatik gora dituztela. Horietatik 180 epilepsia duten emakumeak direla, baino hauek kopuru txikiak direla, ziurrenik ama askok ez dutelako medikamendua
beraien seme-alabek dituzten arazoekin lotzen. Hori esan zuen elkarteko presidentak. Frantziar estatuan aldiz, erregistroak 4.000 inguru dira gutxi gora bera. Gurera etorritak Gipuzkoko datuak emango ditut, nik neronik bizitakoa hemendik abiatuta. Geurean eure, 2014 urtera arte etzen alarma hotxa piztu. Naiz eta azterketa zientifiko ugari egin ziren aurretik arazoa zoartarazteko. Sendagaien eta osasun produktuen Espainiako agentziak AEMS segurtasun ohar bat egin zuen urte hartan 2014ean Europako zaintza farmakologikoko batzordearen jarraibidei jarraituz. Bertan esaten zen, balproikoaren erabilera murriztu behartzela neskatoen, nerabeen eta haurdunaldia egiteko gaitasuna duten emakumeen artean. Baina entzun hau, haurdunaldian azido balproiko hartzearen arriskoi buruzko ohartarazpenak beranduegi iristeaz gain, depakinaren errezetak handitu egin ziren. Euskadin, adin emankorrean dauden eta depakinarekin, izen komertziala hori da, tratamenduan zeuden emakumeen kopurua 10% hasi zen 2014tik 2017ko aldian. Hau da, 1083 izatetik 1200 izatera igaro ziren Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, Infakek argitaratutako informazio buletinaren arabera. 2018tik aurrera, depakinarekin tratamenduan dauden emakumeen kopuruak bera egin du eta eskerrak. Izan ere, 2014ean hartutako lehen neurrien eraginkortasun eskasaren ondoren, kontrolak gogertu zituen Osakidetzak. Arau orokorra da, debekatuta dagoela, depakine edo balproiko erabiltzea, haurdunaldirako gaitasuna duten nesketan eta emakumeetan, salbu eta beste alternatiba terapeutiko bat erabili ezin denean. Batzu ontzako, niretzako adibidez, beranduegi. Augustia kontatzen dizuet, ikerketetan sexu eta genero ikuspegia txertatzeko garrantzia zoartarazteko, ze pentsatzen dut, depakina sortu zutenean, proba ugari egin zituztela, baina ziurrenik epilepsia pairatzen zuten gizonetan egin zituztela proba horiek, eta beraz, ezin jakin, emakume, nerabe, neskatoek, ze eragin izan zezaketen hori hartuta, baina hori alde batera utzita, gomendioen zerrenda egingo nizuela esan dut, eta ez dut egin, beraz, entzunadi. Zer egin, zuen inguruko norbaitek, krisi epileptiko bat badu, eta Inigo eta Aritz zuentzat ere, garrantzitsua, beraz. Lehenengo, ze jakin behar da, zer dan? Epilepsia. Gutxi gora behera, epilepsia da, nahasmendu neurologiko kroniko bat. Eta eragiten ditu krisi epileptikoak. Krisi horiek hainbat modutan ager daitezke, batzuk dira momentuko absentziak, oda bapaten ikusten duzula, zure laguna hementxe dagoela esirita zure ondoan, baina bere burua galdu egin dela, eta bapaten ez dago adi konbertsaziora, bapaten isildu egin da. Hori da, krisietako mota bat, eta beste bada, agian telebistan, pelikuletan, telesaietan ikusi duguna, dela, konbultsio orokorrak, ez? Gorputz guztia, konbultsionatzen hasten denean. Orduan, horrelako krisi bat gertatzen bazaio norbaiti zuen inguruan dagoela, dekalogo bat daukatzuentzat. Lehenengoa, lasai egon, edo saiatu behintzat, zaila da hori, momentuan esaten duzulako, ai ama, goiuri, zegertatzen zaizu, ai ama, urduri, ez, lasai egon, saiatu behintzat. Hori da oso garrantzitsua. Bigarrena, zeinuak ezagutzen badira eta denbora ematen badu, lagundu, krisia jasaten ari denari, esertzen, edo ohera joaten, hori krisia gertatu baino lehenago, kolpeak saiesteko. Ze hau argi eduki behar da, garrantzitsuena edo, zauri gehien, arrisku gehien sortzen duena kolpea da. Eta ez, konbultsioa bera edo krisia bera. Orduan beraz, ikusten baduzuen norbait, ai ama, zerbait gertatzen ari da hemen, susmoa daukat, etzan, lasai, etorri, eseri, hori da, oso garrantzitsua da. Hirugarrena, jakin behar duzu, krisia jasaten ari den pertsona gehienetan ez dela jabetzen gertatzen ari denaz. Orduan, hasten balin bazara galdera mordoa egiten, ez izu erantzungo, ez da gai izango azaltzeko, ze orokorrean askok, ez dakite, ez dira jabetzen gertatzen ari denaz. Laugarrena, krisia jasaten ari den pertsona alde batera biratu.
Hori gertatzen da beste kasu batzuetan baita ere, horrela, botaka egiten badu, edo listua badario, ez du xurgatuko. Segurtasun posizio edo deitzen zaion horretan. Hori da, bai. Etzan da alboz, belauna bat bestearen gainean bezala, eta lurrean dagoen besoaren gainean edo burua kokatu. Hori da, bai, hori da. Arropak pixka bat askatu, ez biluztu, ez aprobetxatu hau hemen, norbait biluzteko, baino bai, agian gorbata bat dauka jarrita, eta agian estutu egin daiteke nahi gabe, agian lepokoak dara matza eta lepokoak dira pintxo modukoak eta orduan arriskutsuak izan daiteke, agian betaurrekoak dauzka, betaurrekoak ere kendu bada ezpada golpe bat hartzen balin badu, betaurrekoekin ez eragiteko zauririk. Hori da 5. gomendioa. 6. hau da garrantzitsuena, Inigo, Aritz? Bai. Ez sartu atzak, objektuak, metalezko objektuak, edo zer hortzen artean. Ez sartu objekturik ahoan. Hori oso tipikoa da. Hau da. Hor dago mito bat, mingaina ateatzearen mito hori. Hori da, bai. Hemen, ez dakit nondik sortu zen mito hori, pentsatzen dut pelikulek eta telesaiek ere min asko egin dutela, zentzu horretan, eta askotan pentsatzen dugula norbait balin badago gure ondoan atake epileptiko bat edukitzen garrantzitsuena dela, mingaina atera behar diogula bestela bere mingaina irentsiko du eta hil egingo da. Ez, gezurra da. Inigok esan duen zela, segurtasun posizioan jartzarekin nahikoa. Ez sartu ezer ahoan, ez da sendagaiak ere. Ezerrez. Utzi hortxe, hau da garrantzitsuena ze benetan jende asko uste du baietz mingaina atera behar dela. Ez. Bale, ze gehiago. Kontrolatu egin behar dira mugimendu konpultsiboak, baino baimendu albidetu egin behar dituzu. Hau da, ez heldu sorbaldetatik eta eduki geldirik pertsona ez konbultsionatzeko, ez, utzi. Pixka bat amortiguatu mugimendu horiek. Pixka bat lagundu bere posizioa mantentzen eta aldan lasaien egoten, baina blokeatu gabe. Hori da, ez blokeatu mugimenduak, ze bukatu egiten dira, bere etortzen diran bezalaxe, bakarrik zuk ezer egin gabe. Ez saiatu, hola, pazientea edo krisia edukitzen ari den pertsona suspertzen, ala gomendatzen duten salbuespenezko kasuetan izan ezik. Gero, beste bat. Pazienteak kontzientzia maila jakin bati eusten badio, adibidez krisi partzialetan, ingurune seguru batean mantendu. Eta, krisiaren ondoren, etzan da mantendu atxeden hartzen utzi eta eduki lasai. Hauek dira kontuan hartzeko 10 puntuak. Garrantzitsuena esan bezala, ez sartu ahoan, ezertxo ere ez. Segurtasun posizioan jarri. Lurrean alboz. Eta oean edo sofan edo nonbait, seguru eta golperik ez hartzeko moduan. Hori da garrantzitsuena. Eta esan dezakezu, bale, eta orduan larrialdietara deitu. Ez. Larrialdi zerbitzura deitu behar da soilik baldin eta hau den pertsonaren bere bizitzako lehenengo krisia. Orduan bai, ze, klaro, ez dakizu zerk eragin duen, ez dakizu kronikoa den, ez dakigu, ez ere, orduan bai. Gero, krisian zehar zauriak egin baditu edo buruan kolpe bat hartu badu, orduan bai. Krisiak 5 minutu baino gehiago irauten baditu, orduan ere bada ez bada deitu larrialdietara, eta pertsona urdun badago, diabetikoa bada edo hipertentsioa badu, orduan ere bai. Baino bestela ez da beharrezkoa. Hauek dira, gomendio batzuk nik egin nahi nituenak, inguruko jendearentzat. Orain gomendio batzuk, oraintxe bertan, epilepsia diagnostikatu dioten, neraberen bati. Esan nahi dizut, hemendik? Sentitzen dudala? Badaki dala, medikuak esan dizula, alkola edateari utzi behar diozula, eta pentsatu duzula, ze putada, ze nere lagunak orain hasi dira, alkola edaten, eta larun batero parranda egin nahi dugu, eta edan egin nahi dugu, eta txupitoak hartu nahi ditugu, edo afalostean kubatak hartu nahi ditugu, edo poteatzera garagardoa edatera joan nahi dugu, bai, egia da. Izorratu dizute alkolaren alderdi sozial hori. Baina, mesedez, egin kasu medikuari, eta lotxa alde batera utzita, esan zure lagunei medikoa gomendatu dizula alkoholik ez hartzeko, eta ulertuko dute. Zuk pentsatuko duzu, ez dutela ulertuko, eta pentsatuko dutela zure lagunek, ze pertsona arraroa zean, eta nola, 16 urterekin ez duzun alkoholik hartu nahi, edo ze aspergarria zaren ez duzulako alkoholik edaten. Ez, hori zure buruan dago. Zure lagunek ulertuko dute. Beraz, kasu egin medikuari, ze badakit, hasiera batean ez diezula kasurik egingo, jarraituko duzula alkohola edaten, eta horrengo krisi epileptikoa daukazunean orduan konturatuko zara, arrazoi zuten,
eta ez nuen hainbeste alkohol edan behar. Beraz, saiestu hori ez iritsi horretara, eta bai, onartu, hauxe tokatu zaizula, eta bizitza guztiz normala egin dezakezula, kasu gehienetan. Badaude kasu batzuk, direla mugako kasuak, eta badago jendea ordu erdiro krisi bat duena, horrek bai zailtzen duena bizitza normal bat egitea, baina orokorrean, kasu gehienetan, zuk egin dezakezu, zure lagunek egiten duten bizitza berbera. Beraz, lasai hartu, eta animo gazte! Animo gazte! You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. Guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. Astelena da eta guk zuentzat zinema eta telesail gomendioak dakartzagu, gaurko saioa amaitzeko, 18 minutu falta ditugun honetan, eta astelenero bezala gurekin telesail proposamen eta bestelakoak egiteko, eta ez da baidarako prestere, gure zinema zuzendari. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon. Coldplayen kanbiseta horrek urte batzu ditu, eh? Bai, baina guztia ez zait. Oso polita da. Kolorea jatu baita irutzait, dara muy vintage. Coldplaya talde vintage bihurtzen ari da, ez? Bai, berez urteantan, erosinun urte hortan, esan zuten utzin bartzutela, gero bueltatu zien berriro, gaina uste izan zala, 2014, esan zuten utzin bartzutela, gero bueltatu intzien, gero esan zuten etenaldi bat inbartzutela, guain jarraitzen dute, vintage aida izaten demora gozen. Bai, egia esan, gaur egun da pixkate bakarlarien lege hori inposatzen ari den honetan, Coldplay izango daula bizirik jarraitzen duen talde handi gutxi horietako bat, ez? Bai, eta hori gero ezta abesti gehiagotatzen juzte, ustez berriro esan dutela utziko dutela hemendik urte batzuta, hemendik pare bat 3 urteta, baina ez dakit, beste aldiz esan dute. Niretzat Coldplay da, kontzertuetan soilik existitzen den talde bat. Hau da, iragartzen dutenean bira bat egin behar dutela, orduan ikusten dut nire inguruan jendea erotu egiten dela eta sarrerak lortzeko aritzen direla ezinean, eta gero ikusten ditut albistegietan irudiak, Coldplayek Bartzelonan eskaini duen kontzertuan ezagitzen bat 1000 lagun bildu dira, baina gero nire egunerokotasunan ez dit inork Coldplayetaz hitz egiten. Ez daukat Coldplayen berririk, ez dakit azkeneko diskoa noiz atera zuten, ez dakit elkarrekin dauden edo ez dauden, hau da, Coldplayen presentzia ez dago nire bizitzan, kontzertuetan ez bada. Esan barroket jende desente korrotatzen dola Coldplay, eta Coldplay talde bea aldaketa asko, guain derbente musikaz asko gaitziten, baina musikaz itzen dugu. Aldaketa asko eukitula bere urte guztintzear, bere prozesu guztintzear, eta nei gehiena guztia ez detena bere hasierako album hoiek. Azken aldin antatzen nahi dien abesti hauek die oso komertzialak, oso saltzeko helburuakin, BTS-ekin abestia batazun, behaien helburua da, hori, komertzial izatea, eta hau ere gertatzen zaizu zinema zuzendariekin. Ikusten duzu Almodóvar La habitación de al lado egiten eta pentsatzen duzu nire benetan gustatzen zitzaidana zen hasierako musika hori. Nik uste orokorren baietz. Eta batez Almodóvar guain esan dezula, irutzait Almodóvar Almodóvarren plagio bat bihurtzen nahi dela bere burua. Ojo! Beste baten itzengo dugu horri buruz negaz. Ados. Coldplay den urtean atera zuen single bat. Begira. Baina... Bai. Ez da nik... Abestia oso ondo dago, egia esan. Bai? Nola? Penau esan behar da. Penau... Txoin, hori ez dakitan. Featuring bada. Bai? Pinau edo ez da nola... Ez dakit. Ni besta da izaten hon. Baina ez dugu orduan telesai eta pelikuletaz hitzen. Baina Coldplay pixkaten zengu dugu, Calvin, Harry Stylesen zinema kantu haue amaitzen ari data. Bale, esatezu artista behin nun ez dautzen egia zen. Pinau. Pentsatzen hona bestiaren izena zela Pinau. Baina uste bersio badala, Baina, jarri. Bueno. Baina Coldplay aipatu zuela Coldplayen hasierak, hainbesterako izan zen Coldplayen momentu ura, euskal
talde esanguratsuetako batzuk, edo batek zehazki, Coldplay sonidoa erabat bilatu zuela. Momentu haietan ere, hau 2000 urteko hamarkadaz ari gara, Coldplay 97an atera zen, baina nik uste hori 2000 eta pikuetan izan zela erabat mainstream, eta garaiaitan ere YouTube edo U2 taldea egon zen nahiko bogan, Euskal Herritik bira handiak egin zituzten, eta egon zen momentu YouTube, eta egon zen momentu Coldplay. Eta badaude gaur egun Euskal Herriko musika estudio batzuetan, bombo sampleak Coldplay bombo, edo YouTube bombo. Eta bai, Kenzazpiren diskuetan asko nabaritzen dira eragin hauek izaterako. Eta Kenzazpiez, Keane Kin taldea ezagutzen zuen? Bai, Kin izan zen Coldplay 2.0 bat. Karo, baina eske, ez dakitak izuena dan, baina euskaldunak dira? Ez, baina, jake, Britaniarrak. U2 eta haigen itzaitzen, hasiera baten proposatu zitzaion Chris Martini, Keane taldeko abeslari izatea. Eta momentu hortan esan zion, ez, guain justu nabil beste talde bat sortzen, hasi berritan gaude, Coldplay izena du, eta guain kalendarioak ez dit onartzen hori. Eta kasi, oza, gutxigatik, Coldplay izango ez bazan, Chris Martin izango zen Keaneko abeslaria. Keane esan behar da, Imanolo, Kin da. Ez dakit, nik Keane esaten dut, mundu guztiako ezagutzen dut lago. Ez que Kin esatea zu eta ez dakit dan, Kin edo gabe. Kin izan zen oso eredugarri edo, bueno, bazeuken olako kuriositate bat, bere gitarristak utzi zuenen ez zuten ordezkatu. Eta orduan, Kin ezagutu dugun urtetan 2000ko hamarkadan, zan talde arrakastatsu bat gitarrista gabe. Nahiko goza kurioso zen. Gitarrista Kin beharren. Jarriko beize sintonia o... Imanol, zein da zure gaurko proposamena? Bueno, nire gaurko proposamena da Nosferatu, edo William Dafoe esango luken bezala, Nosferatu. Nosferatu da 2024ko pelikula bat, Robert Eggers zuzendariana, eta esan barra dauket, dala pelikula bat, historia asko daukana, lehenengo pelikula atera zana historia honekin, izan zen 1982, Francis Ford Coppolak aterazula Bram Stoker's Dracula. Bram Stoker izan zen idazle irlandez bat, eta berezitasun bezala esaten dute dago teoria bat Titaniken onomentzala hiltzanen, baina ez duela gutxi irakurri nun, Titaniken gertaeran ondorengo bost egun ondoren hiltzala, baina Titanicekin entzula zer ikusik euki. 1982 ondoren, aterazan 1922 Murnauek aterazun bersio bat, ezken ez, 1922 izan zen lehenengo bersioa, Murnauek aterazula pelikula hori, eta aipatu deten Robert Eggers zuzendari honek ikusizun lehenengo pelikula izan zen hori, 1922ko bertsio hori, 9-8 urte zeuzkela ikusizun, eta gelditu zen impactado pelikula horregatik. Ze polita orain, izan bat urte beranduago, ez? Zuk ikusi duzun, zure bizitzan ikusi duzun lehen pelikularen bertsio berri bat egitea, aktore ospetsuekin, pentsatzen dut aurrekontu majo bat edukiko zuela pelikulak baita ere trailerrean nabaritzen da hemen dirua badagoela. Ze polita. Bai, eta hori, zuzendari hau ezagutzen genunok, bagenekin bere pelikula gustoko nahi zantzala beti danik, eta gogo asko zitula pelikula aurrera eramateko, eta hori, The Witch, The Lighthouse, edo The Northman pelikulako zuzendari honek, preparatzen nahi zala Nosferatu pelikula hau, gogo asko sortu zituen ikusleen arten. Eta hoxe, azken baten pelikula honek kontatzen du agente inmobiliario baten historia, nun daukan etxe haundi bat edo palazio haundi bat saldu beharra konde bati, eta konde horren etxera joan behar duen salmenta hori burutzea, eta baten topatzen du gizon ilun eta beldurgarri bat. Aktoren artean William Dafoe esan duzu? Lily Rose Depp baina Lily Rose Depp baita ere bere aurpegi eta bere gorpuzkerak eta bere itxurak benetan beldurrezko pelikulatarako izar handi bihurtzen duela. Bai, eta kondearen papela egiten du Bill Skarsgård. Ezagutuko dezuten bezala, izan zen It
pelikulako Adibidez. paiazoa nahi intzuna, eta Bai. hor nik uste intzula boom nahiko handia, ze papel izugarri hona intzun. Anai asko dira, eskarzkarrak baita ere, aktoreak denak. Eta zein aipatu behartzen duzuk? Ez da gitzera ipatu behar nuen. Nola da Meryl Streep, Nicole Kidman, Laura Dernek eta egiten zuten telesail ora? Horrela Monteziton bizi ziren emakumea bera txauek Inigo zuk ikusi zunen eta uste dut gustatu zitzaizula. Big Little Lies. Big Little Liesen Skarsgård bat agertzen da, baina ez dakit Bill den edo anaietako bat den egia esan. Ez dakit, bilatuko dut gero. Eta hori, gero baita, aktoren arten topatzen dugu Ralph Ineson, dala The Witch pelikulan ikusi genuen aitan papela betetzen duen aktorea, eta bueno, ja, aipatu ditudan bai William Dafoe eta Ralph Ineson izan zien oso goiz bere filmografia batu zienak, The Witchen ez, The Witchen Ralph bakarrik, baina horren ondoren bai William eta bai Ralph errepikatu dute. Eta egia esan nahi asko gustatu izaten pelikula, eta gogoan auken gusteko baita. Badaude susto momentuak. Beldurrezko pelikula batzuk bai oinarritzen direla, susto momentu horietan, beste batzuetan ez dago, hemen badago? Bai, gaina justu pelikula ikusita pare bat asteta eunitzen oso gaixo oian 40ko sugarrakin, eta nosferatukin amez gaiztok eukin itun. Baina Robert Eggers da oso berezina oso berezia, ze beldurrezko pelikulak egiten ditu, baina ez da oso beldur oso sutila retratatzen du, eta ez da oso jumpscare zalea. Aizu ikusteko moduko, ez dakit kontatu nizuen, baina gertatu dela zerbait bitxia nosferaturen apera egiten duen arekin kontatu nizuen, ez dakit. Kontua da, zuzendariak esan omen du, nazkatuta zegoela, vampiroen munduan eta pelikuletan Hollywooden vampiroak izateaz hain ederrak, hain seksiak, hori Krepuskulok egiten zuen adibidez, The Vampire Diaries telesaiak ere egiten zuen, denak jartzen zituzten Hollywoodeko aktore oso ederrak eta oso guapoak vampiroaren papera egiten, eta orduan jendea maitemindu egiten zen vampiroetaz. Eta orduan antzai denez, Nosferatuko zuzendariak esan zuen, ez zait gustatzen hori. Estereotipo edo trop hori ez zait gustatzen. Nik nahi dut vampiroak beldurgarriak izatea. Eta orduan, nik ez dut Nosferatu ikusi, baina esaten dute, itxura beldurgarria eman diola. Nosferaturi pelikula honetan, saiesteko vampiroaren sexualizazioa. Bueno, ni ikusten ari naiz sare sozialetan, jendeak sexualizatu duela. Bueno, aktorea dalako. Egia da, aktoreak bai aipatzezula baita, ordua asko sartu zitula egunero makillaje salan, eta bueno, nik uste saiakera horren parte baita badala, hainbeste makillaje jartzea, eta gero baita, pelikulan nahiko ilun ikusten da, ez da asko agertzen, ez da bere aurpegia oso garbi ikusten, orduan nik uste horti baita saiatu dela hori guztia ez izaten oso sexualizablea. Baina, bueno, Robert Eggers nik uste baita oso frikia dela, historia asko guztia dezaio, eta baita saiatu dela dena oso, betianik saiatu da, bai hizkuntza garaioetakoa iten, jantziak baita respetatzen garaioetako garaioetan erabiltzen ziren jantzikin, eta nik uste hori baita badala, ez? Erretratatzen baldin badezu gaizkile bat edo monstro bat izango litzeken hori, ez ezu ingo, sexualizatuta eta eder. Batzuk egiten dute. Batzuk egiten dute, baina, bueno. Esan dugu Robert Eggersek bere bizitzan ikusi zuen lehenengo pelikula izan zela Nosferatu, eta orain egin du. Zuk egingo bazenu zure bizitzan ikusitako lehen pelikularen jokitzapena, ze pelikula izango litake? Karo, hor da bide bate. A ber, ze pelikula gustatuko ditzaiten itxa, edo zein izan zan lehenengoa? Karo, nik... izan behar du lehenengoa. Karo, bai. Hemen kontua da, berak ikusi zuen lehen pelikula zela esan duela, ez? Eta horregatik egin duela egokitzapen hau. Nik kontua da, nik zinema batean ikusi nuen lehenengo pelikula, Mortadelo eta Filemon izan zela. Eta orduan, pixka bat galtzen duela. Imanolen gaitzerako Kurosawaren bibiretzen ikusi zuen lehenengo pelikula izango. Esan dezaket igual, Baina esan dezaket, ez urra esan. Dazkauko zinean. Egia esan behar da. Bueno, etxen ikusi nun Manuelita. Eta Manuelita egon nintzen, kasi egunero ikusten, dala marrazki bizidun bat. Dortoka da, ez? Eta gogoratzen zarete ikusi zenuten lehenengo pelikularekin? Manuelitaz gogatzen naiz, eta gero beti esaten dut Piratas del Caribe izan zala nire lehenengo pelikula ikusten zinen. Nik ere zineman ikusi nuen da asko disfrutatu nuen. Eta hortik atera nintzen espata bat erosteko gogoakin, baina... Nik ez daukat oso garbi gogoan dut, lehenengoz negar egin arazi zidan pelikula,
Baina hori da ikusi duzun lehenengo pelikula. Baina ez dakit besterik ikusi nuen lehenago. Ez gain kontatuko du... Ez zen Colmillo Blanco. Ostra, claro. Baleike, bai. Baina uste dut, Canal Pluseko, garai batean Canal Plusan, pixkat zinea ikusteko lekua. Zan plataforma ordaintzen zen horietako bat, eta ematen zizun aukera, estrenoak, zine ostean segituan Canal Plusek zuen pelikula oso onak, emititzeko eskubideak erosten zituen, eta iniz ikusten Colmillo Blanco, betortz txuri edo, ez dakite, euskarara itzuli dute den, 81koa dela nik 6 urte nituen, garai hartan, ez dakit, gogoan dut hori, baina lehen pelikula izan ote zen edo ez zen, ez dakit. Ez daukat beste horiitzapenik lehenago egia esan, baina igual ikusiko nuen. Ni negarra ez, baina gogoratzen naiz, ze pelikula izan zen lehenengoa traumatizatu zitena. Eta gaina, eskenun ez da osoek ikusi. Eta izan zen, El niño del pijama de rayas. Bukaera bakarrik ikusi nun. Nola, bukaera bakarrik izan? Baten telebista piztu nun, pelikula bat ikusi nun, esan nun, umetxo bat. Eta ikusiko dut. Eta justu izan zen, hori, sekuentzia hori nun biak dauden baian bestalden. Esiaren alde banatan. Eta konbentzitzen dion besteai barrua sartzeko jolas bat, omentzegola. Eta traumatizatu ziten. Segurako spoilerra egin dugu horreintxe bertu, baina. A ber, baina ja... Bai, urte asko ditu pelikula horrek. 20 urte izango ditu pelikula horrek. Alare, esan alduna, gauza okerago esan alditun. Bai, da. Spoiler gehiago esan alditun. 2008koa da. 2008, 2018, 2028, 7 urte dauzka. Bueno, uste dut, Goiuri, nik botako dut edo zu botako duzu. Ez, botazuk ze ikusten ari gara zure gomendioa. Egia da. Bueno, The Substance, zergatik, arrazoi askorengatik batetik, Oscar sarien hurbiltasun horrek ere badakarrelako nolabaite pelikula honen gomendio egiteko beharra, 5 izendapen jaso ditu, eta tartean, pelikula honena, zuzendaritza honena, Demi Moorek aktore honenaren sariaren izendapena jaso du. Eta merezitakoa da gainera, gidoi onenaren saria, gidoi original onenaren saria, eta makillaje eta apainketa onenaren saria. Bostoiek, esan merezitako izendapenak dira. The Substance pelikula arraroa da. Eta gaur aritzek izan zen, nazka pixkate, gogorra da, zaila da, ez da pelikula eroso bat, hortxe abiatzen da pixka bat, bere zuzendariak 50 urtetara iriste horretan, Coralie Fargotek, Revenge pelikulako zuzendariak, alako hausnarketa batzuk behar ditu, zahartzaroaren, gorputzaren aldaketen inguruan, eta pixkat body horror giroan edo egiten du hausnarketa hau. Emakumen gorputzen ganako violentzia, eta emakumen gorputzen ganako autobiolentzia. Uste dut, bietatik duela, ez pixkat, gizarteak sortzen dituen presioetatik eta norberak ezartzen dituen presio horietatik. Autolesiboa da pelikula, eta horrek egiten du oso gogor, eta badauka, pixkate, momentu batzutan, ez da giro onirikoa den, baina, zinema ez oso razionalaren teksturak ere baditu. Dagoeneko ondo estrenatutako pelikula bada, bere bidea egin izan du zineetatik, eta uste dut txalatu behar dela batetik Demi Mooren lan hori. Bere garai onenak bizi ez dituen pertsona da, telebistako izarra edo, eta bere posizio hori arriskuan ikusten du, bere telebista kateko zuzendariak bere aerobik programa kentzea erabakitzen du, eta horrek ere krisi batean murgiltzen du, horregatik diot badagoela ez gorputzen ganako violentzia soziala, kontekstuala, heteropatriarkatuaren violentzia hori, eta beste bat, nolabait berak ere pixkanaka pertsonaiak jaten duelako nolabaite pertsona, ez? Zer gertatzen da? Eskaintzen diotela sustantzia bat, eta horrekin gaztetasuna bermatu daiteke, gorputzaren joana edo gorputzaren aldaketa hori nolabait atzera ekarri, eta hau bihurtzen da batean amets gaizto bat. Ze, lege bat dago, sustantzia hartzen balima duzu, hau, modu konkretu batera egin behar da, eta bete behar duzu lege batzuk, oreka mantendu behar da, baina, Demi Moore, edo berak ordezkatzen duen pertsonaiaren alter ego bat dago, eta alter ego horrek ez ditu lege hauek bete nahi. Eta hor, sortzen da oso pelikula korapilatxua, baina benetan niretzat oso pelikula ona. Honekin Demi Moorek irabazi zuen kanen, aktore onenaren sari esango nuke, eta tira, oraindik ere badauka bidea egiteko,
ez Gidoi honena irabazi zuen Kanen eta Urrezko Globoa irabazi zuen honekin, Demi Moorek duela aste gutxi, horien dela ez da inbeste, Urrezko Globoak izan direla, za? Eguerdeko amabiak ditugu, ezin dut askoz gehiago kontatu, baina ikusteko modukoa da, The Substance, eta, beraz, izango duzue, Oskarrak hurbiltzen direnean ere, ikusteko pelikula bat nolabait, adirazteko edo horren inguruan aritzeko aukera. Imano González Gurrutxaga datorren astera arte. Agur. Goiuri Zarandia bihar arte. Eta zure proposamena datorren asterako. Entzuleok, informazioaren txanda orain hementxe naiz irratian zaindu asko, agur bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.